3 ordu geratzen ziren Atleti Bartzelona Espainiako Kopako finalerako. Bilboko tranbia jendez gainezka zijoan San Mameserantz. Zortzietan zabaldu zituzten San Mamesko ateak. 25.000 lagun baino gehiago bete zituzten armaiak, zalapartatsu. Futbol zelaian futbolaririk ez. Haien ordez, 6 pantaila erraldoi, Valentziako Mestalla estadioan gertatutako guztiaren berri emateko. Zaleak itxaropentsu eta gogoz animatzeko prest iritsi ziren. Irabazi bat eta bapez, neko. Abarra ikusiko dugu ostiralean? Bai, nire pentsatu bai. Urduri? Pizka bat, Bastante. 3 bat. 3 bat? Nire asko. Bat da huts. Atletikak irabaziko du, fijo. Bi bat. 3 bat? Bai. Orduan ostiralean ikusiko dugu Abarra? Bai, fijo. ¡Irabazi! Ez da etxe igual? 2-0! Urduri, bai, asko. Urduri, zegoen. Atleti irabazi, uste du prorrogan, berdinketa bukatu da partidua eta partidu eta gero prorrogan gol bat sartuko dut Llorente. Gol! Bi ordu geratzen ziren partidarako. Itxaronaldia arinago egiteko musika eta ikuskizunak ez ziren falta. Hamarretan hasi zen partida Mestallan. San Mamesen zale guztiak adi-adi geratu ziren pantailei begira. 8. minutuan, gaizkatokero Atletiken jokalariak gola sartu zuenean, San Mamesko 35.000 lagunak altxatu ziren ospatzera. Bilboko estadioan zalaparta nagusi zen bitartean, hiriko kaleak erdi utzik zeuden. Gau berezian lan egin behar zutenak besterik ez zeuden kalean. Bueno, pues por resignación, pero bueno, sea por esta causa, pues bueno, merece la pena. Julia, veo que tienes ahí la radio a tope. Estoy escuchando porque, claro, como no puedes verlo, pues nada, tienes que andar ahí de radio en ello, ahí andamos. Acaba de decir gol ahora. El Barcelona, acaba de empatar el Barcelona. Berdinduta pasatu ziren bigarren zatira. Handik gutxira bigarren gola sartu zuen Barsak. Urduritasun aurpegiak nagusitzen hasi ziren zaleen artean. Barzaren 3. eta 4. golarekin itxaropen guztiek ihes egin zuten. Lehenengo malkoak agertu ziren. Bat lau amaitu zen finala gaueko 12 aldera. Zaleak etxituta, burumakur, hasi ziren pizkanaka San Mamestik irteten. Triste, baina beste urte batean izango da. Bueno, ni Atletiko naiz eta hau da Barsakoa, txikin ditza hartu baina ondo. Parranda ingo zuen? Bai. Bizkat